izan, da gure azkeneko diskue, eman berre izatxeati bat dimare, ondona aisladatzi zaitula. Taldekidik niretzat die lagun handixek, lehenengo, eta gero musikari handixek. Anari niretzat taldea gara. Plateruenea guretza da plaza ederra. Hemen jodeunin beti oso kontzertu ederrak eman ditu, kontzertu berik eman ditu, oso harrera ona indigu eta eman digu bai bertako jendik eta bai torridan jendik. Beraz, gaur bezalako egun izoztu baten, hoxe espero, hemendik.